Ez dakit inoiz izan zareten pirata. Krasalak aurpegia sartatzen dizu Karibeko eguzkipean eta itsasoak zaildu dago eskuekin nekez senti daitezke besteren gorputzen bihurgune, konkor eta haragiak. Badu beralde ona ez pentsa. Eta ez dago aske den gizon emakume ontzi batean eguna barra ikustea baino gauza ederragorik. Haizearen indarra beste iparrik ez dela. Autoritatez besteko autoritate eder baten jabe ginen. Robert Louis Stevenson pirata eskoziarraren ontzian aritu nintzen txolanetan, 16 urte eskaz nituela. Urte batzuk lehenago, Astrid Lindgren detektibe eskolan matrikulatu nintzen, eta lortu nuen lagunekin batera auzoko hainbat etxetan lapurtzen ari zen lapur bandaren pista harrapatzea. Eta, detektibe izan aurretik, gauero nire aitaren Gianni Rodariren telefono deiaren zain egoten nintzen. Ura lanean baitzen Italia urrunean eta ipuin bat kontatzen zidan kobre zaporezkoa. Batzuk diote, irakurtzeak pertsona hobe egiten gaituela. Ez dakit hori ala esan liteken, eskolari gabeko jende bikaina ezagutu dudanez gero, baina Niko Rost eta Anparauak literaturak salbatu zituen Datxau sarraski eremutik. Antzoko zerbait kontatzen zuen Primo Levik, eta gurean 11 dira espetxeko egonaldiari izkin hitzen gainetan trostan ihes egin dioten gizon emakumeak. Niretzat, irakurmena zerbait bada gozamena da. Pasa zaizu inoiz igerilikoan edo hondartzan zaudetela liburu eskuan eta barrez lehertu zarete halako batean? Ingurukoak begira edukiarren ez zara lotsatzen, liburua baita zoriontasunak babesteko heltzen duen eskutua. Baote da eromen zentzuzkoagorik liburu batean murgiltzea baino? Carmen Juniente kontatzen du jatetxetara ere liburua daroala maira. Ni ez naiz iritsi Carmenen mailara. Eta, hau ala izanik ere, irakurri dut metroan, autobusean, mediku kontsultako itxarongelan, mendipuntan, pikupean, ohean, ikasmaian, sofan, liburutegian, tabernan, hoteleko ongelan eta baita ahaztu zaidan beste lekuren batean ere. Idazteko, aldiz, nahiago dut nire etxeko lan maila baliatu. Hartu izan ditut apunteak horri ertz, kuaderno eta telefonotan baita, baina idazteko nahiago dut ziurra denaren babesa. Finantza auditorei traje eta soinekoek seriotasun superboterea ematen dieten modu antzekoan, behar baitu unibertso sortzaile fantasiaz beteak asperdura, ordena, kafekikara gustokoena helduta duela eskua berotzea. Krestauen jainkoa bera ere, 6 egunez lanean aritu zen ura, ez dut imaginatu bulego nordiko zura argizko aspergarri horietako batean ez beste inon, Ikeako altzari klonikoen artean erabaki nahian, ea jirafen lepoak ez ote zukeen behar horiska ez den beste kolore bat. Jendeari, galdetzekotan, erantzuten diot beti naizela eta izango naizela irakurle, idazlere ba naiz tarteka, baina sukaldariak jatun den modu berean. Eta hala izango naiz, leku faltak, bista galtzeak edota garuna nozila bihurtzeak ekidin arte. Hala nahi dudalako eta ez beste zergatik. Listo.